txekor masailak prepatuko itegu porto Bai. saltxakin, eta gero lagunduko dugu patata pure batekin. Oso ondo. Kasu honetan txekor masaila bat eta bea galanta. Masaile ederra. Masaile ederra. Osagaiak esango ditut momentu batean. Patatak zurituta, azanajua, tipula, porrua eta baratxurila, gurina, koinaka pixkat, oporto, tardo beltza, salda eta esne pixkat. Eta hemen nola ez, gaurko protagonista, txekor masaila. Masaila ingo dugu pixkat txukundu aurrena. Bai, ondo. Garbitu bat emango diogu. Txarrilla eta txekorra eta txarrilla. Bai, txerrina txikixegoa izaten da. Bai, bai. Horren, egingo duguna da, azal bat da marki, Bai, hori da, bai. Azal hori, Bai. kendu ingo diogu. Pixka, gelditutar ez da zer pasatzen, Ez, handiena kenduta hori da. Handiena kendu ingo diogu, Hori da. Galanta masaila, Bai. Bai, hau. Bai. Nek jasoko altzituen masailekuak horrela, ez? Bai, jasotzeko ere tokitxarra ez dago, Tokitxarra ez? Batzakan nun hartua. Hone bai. Hori da, bai. Bueno, pixka txukundu dugu, Bai. eta Bai. egingo duguna da, gatzak. Gatzatu egingo dugu. Zengo zu gorritu ez da oliotan. Bai, gorritu Zua ingo martxan dugu. jarriko pixkat, Hori da. Irinak gero ere bota leike, baina nola, Bai, gero ligatzeko ere erabiliko dugun, Bai. oain irinekin Hasieratik egiten orondo badeu, gelditzen da, bai. geroako, Hori da, pausu bai. bat abordatzen dugu. Hori da, bai. Olioa Olioa falta du, bai. olioa jarriko dugu, Hori da, bai. nola ez, sua bixi jarriko dugu aseran. Bai. Tope nahi zuzan, ez da? Bai, aseran bixi, bai. Bizi, tope. Oso ondo. Ja, pixka zorratzen da nola pixka kendu, eta... Hori da. Bai, honek ez dauke garrantzik, Geixo egin jartzen badeure. Bai, gero saltzak biharrulako loditzeko, eta gorputza pixka hartzeko. Hori da. Hori da. Sartuko dugu. Perdón, jarraian. Tartean barazkiak. Hori da, jarraian Bai. ningo dugu, barazkik prestatuko ditugu. Hori da. Bai, eneko, buelta emango diozu masailai? Bai, buelta emango diogu masailai. Hori da, kolore pixka Hau- hartu du. hau da gorritzen, hori oso da, ondo. gorritzen. Zua jarriko dugu bixi xamar, eta Barazkiak bitarten egin. igual, ni barazkik prestatzen jongo naiz. Bai. Eta zu nahi baldin baduzu, patata purea Bale. jarriko dugu martxan, patatak txikitu, bai, bai. urakin jarriko dugu. Bai, beni lontzeko prest. Erki. Bueno, Ez negainakin, ez da? bai, Ziniko duzu. lehenengo egosi bat emango jo, Bai, zua martxan jarriko izuten. bai. Ura eta gatzakin o urekin bakarrikan? Momentu zurakin jarriko dugu. Bale, pixete beldu zaiongo naiz. Nahi dituen bezala. Bai. Erki. Oso ondo. Txikituko dugu tipula. Platera urte guztian zer eukitzen duzu itxian? Bai, normalen txekor masailak, Beti daude, ezta? Eukitzen dugu eta, bueno, egi esan, Hori da. jendeak gustua jaten duen Gustora. plater bat da. Mhm. Aragi benetan xamurra bai da. Hori da, bai. Aseran gor xamarra ematen du, Bai. eta bueno, jendeak igual... Bai, azala eta Bai, eta... nervio eukitzen du bai, tartien dala, baina gero dana... Eskatzen du, Bai. zukaldeen, denbora esilte pasatzea, eta... Bai, bai. Olio zondo gabiltza, Olioa, bueno, pixka botalik, pixka bota diozu bai. Hori da, Horixe, oso ondo. tipula hone bauk nervioa, Nergure gizaletu jarri, Pili. Ez, gaur ez? Gaur etxien herrin datorri naiz. Indatorri zea. Erki. Ez da Hola berdu, bai. Ez da Inoi penak ematen ibili gabe, Erki, bisituko dugu. Bueno, porrua. Zuria. Ordu, noa ningo deuna da, bea gorritu zaigu, Bai, eta hori oain da. barazkia... Barazkiak bertan, zaigu, Bai, beak Goxa- soltatzen du, goxatzea, eta, kuku hortan. Ondo egin. gero junko bustitzen, ardoakin, eta... Hoxe. Bai, betetzen nahi da, hemen zartu ingo ditut patatak, Bai. Hori da, Erki. Bueno, oso ondo. Zula, zaldibien gustora, ez da? bai. Bai, herri Oso txikila, paje- baina ondo, Oso paraje polite da bizitzeko, lasai, oso lasai da. Herria berez txikila, 1000 eta Bai, bosteun. mila eta bosteun Bosteun. inguru hortan ibili izan du beha, eta, Bai. bueno,
Batzutan gehiago, batzutan gutxixo. Bai, txikia da, gu 2500ekin ezaten dugu oso txikia gehala. Gatza botako jau. Bai. Azkarrago xamurtzeko, barazki Ondo. dutik. Erki, Hola ondo. hori berotzen, Bai. irakiten jarri dugu, Bai, amarrien ondo, Ja. Oso ondo. Erki. Hor gaur egun iruditzen zazuek mendilen dazkazuna jatetxian, difentzia dala ona ezagunak ingurukoakin ez dakazu arazoikan. Baina igual Donostiko jendeak eta nahi dunean hor goierrialdea, barrualdea jun horrela GPS eukitzia eta gauza horiek asko launtzen du gaur egunen. Gaur egunen, Hori da. teknologiak alde hortatik Bai, launtzen du, ez? hori da. Kotxetan GPS daude eta interneten Hori da. Googleen sartzen mazea, eta hor badaude Bai. mila posibilidade, Naiz derrilla ezagutzen jakin ez daula, toki bat, jo, auzuak indola askotan manaztu iten gea, baita bertan Bai. inguruan biziganak, ez? Bai. Baina hor, bueno, dakanak Bai. behin aukero hori Eta badakala, ez da? askotan herri txikik, Bai. Donostia etortzen bagea, Hori da. nahiz eta gezurra dirudin, jende askok Zaldibi ez daki existitzen danik, Batzuk entzun du, beste Bai. batzuk behiz entzun ez, eta orduan, Baina hor da geografia askotan, ikasteko, hori da, baina hor ezan behar da, askotan turismo bulegoak egin behar duen lana, ez? Bai. Zergatik, 4 egun, 3 egun pasatzen dituenean, Donostin bertan, gero behaire, ondo esplikatu ezkio, ze gauza bilatu lehizken Gipuzkoan Bai, zehar, bai. esplikatzen nuen badu iristen dira, Askotan ez? urrutia juten geha. Hori da, aukeratu, Ez konturatzen, bertan, herri txiki bertan, asko daude, hori da. Gipuzkoan bertan, Bai. kosta bakarrik ez da existitzen, Ez da, hori barrukalden da. herri asko daude, Hori da, eta Aralar, eta Aizkorri, eta holako Bai. mendilerro ingurun, herri Eta txiki zuek polita txindoki asko baita, daude. Hori Gu da. txindoki daukau, eta txindoki Alderri batek egiten da erreferentzia da. larraitz eta txindoki, Bai, eta zuek aintzaio baino lehenotio Bai. betikan Zaldibira, eta gero bukaeran, Gu Aralaren babesen gaude. Hori da. Bai. bai. Ze ondo. Bueno, hau gorri txingo dugu pixkat, Hau Bai. Orduan, Hori da. Ardua gehituko dio. hau xet gorritzen, geixo gorritzen zaigunen, Bai. gehituko dugu koinaka pixkat lehenengo, Oso ondo. Bai. oportoa eta ardo beltza. Bai. Nik eta- uste ondo hola, gehitu duzun hori matu Eta horrekin, ia lortuko dugu fundamentuzko saltxa bat eitea. Bai, egiteko zan, fundamentuzkoa. Hori. Aizu, honek kolore hona daka, eta zer Bai, gehituko dio koinaka? Ja, botako dugu pixkat koinaka. Hori da, koinaka pixkat. Horrekin lortuko dugu, ja pixkat behantxire egin da beran, eta Bai, berriz horrekin. zua bizitingo dugu hain, pixkat, Oso ondo? hor ondoan dauden Bai. jugo guztiek eta, Honekin egiten da Denak. zentatu, dana bat berriz, Horaxe. Oan gehituko dugu oportoa. La koinaka, oportoa eta gero Eta ardo beltza. Bai, bueno, orden horrek, Orden hortan. bueno, ardoa edo oportoa ez dauka. Ez da, hor ez da Garrantzia diferentziko. handik, Ez. baina. Bueno, oin ardoa, Ardo beltza, ardo beltza, zuko ardua. Hori. Bai, hasita daukeun ardo bat Hori. etxen, Aida itxura hartzen, oin salda botako jogu, Hala. Eta hula zaiteko ze ordu, terdi, Bai, horrexen bai, bai, ez da, bai, gehola. Behar du, bai. Behar du. Xamur Xamur egiteko denbora berri hori behar. Xamur gelitzen nahi baldin badeu, Bai. ordu terdi bi ordu neukitzen Bai. badeu, hobe. Hori da, Oila baten edo egin nahi baldin badeu, denbora ikiztaukolako, azkarrago noski. azkarrago noski, bai. Azkenen Bai. bukatu behar dugu, bakoitza Hori da. ze denbora dauken. Gure Gero, kasuan ordu terdi, bai, ez da, Bai, hola. bai, bai. Tapatzen nahi? Orduan, da tapatzen baldin badeu, kasiko beto. Orduan, Hau listo. Ikusten Bai. dut hau, bai, patataia, falta zaigun bakarra da, gurin pixka botako jau, Bai. eta esne gaina gehituko jau, oso no, bota jozu. grasa pixkatean txiko Hori jau. da, bai. Horaxe. Hasieran gatza bota dio gure, ezta? Pixka bota jau, baina guain ingo dugu, azken. Bai, Hoi utziko dugu pixkat, Xo, jarrikoek? goxatzen utziko dugu, Eta, ja, irekin puntu bat hartzen digunen, ja, turmisa pasatuko dugu, eta puntxu jarriko dugu. Oso ondo. Zakin bakizu birrin diten dela, Irrindu. Birrin. Karrilerak, jarri dugu, Hori da. Mazallak. reduzitu zaigu, Mazallak. Eta kasu honetan mazalla bat bakarra. Mazalla eta beha hunditia. Ederki.
Orduan, jarre uzitu zaigu, Bai. saltxa jarri dugu iradazita, txukun, eta masaila ingo deuna da atera. Bai, ondo. Masaila aterako dugu, plater batea, bai. ja prestatzen joteko. Hori da. Tenedoriekin, bale. Bai. Mintxatea. Egin aterako dugu. Ondo ze kolore darra, Bai. Honek dauken gauza hona da, tartean ditu beta batzuk bezala. Bai. Eta beta horiek gelatina hori Bihurtzen dira. urtu egiten da, bigundu egiten da, eta gero jateko garaian asko xamur-xamurra asko xamurtzen du haragia. Orduan, egingo deuna da, hau xarratu egingo dugu, Bai. bitartean zu nahi baldin baduzu. Birrindu. Birrindu Bai, nire kontu. turmisakin, eta ja, pasatuko goia, Ondo. bateratzeko fasea. Errezeta guzti hauek eskolan ikasi zituzun, gero praktikak iten eta gero etxean praktikatzen bai. Eskolan errezetak baino gehiago ikasten dena da, pixkat sukalden manejatzen jakin, oinarri batzuk hartu, teknika oinarrizkonak ikasi, eta pixka bat. Bueno. Saltxa prest daukeu, gureare ia bai, Bai. Nik hau zen da listo, bai. Earki. Zati txiki bat beste gelditu, baina hori geho kenduko duten horiekin da listo. Bai, atzea. Gurutzako. Hori da. Mintxutziko eta hori txagabetu bat, bai. Beste kutxera bat hartuko dugu. Ondo, lau zatitan. Aurra zillo harra da, Bai, nik uste bizatikin. Bai. Bueno, kasu honetan jarriko dugu, azpin jarriko dugu. Azpian. Patatak gure pixka jarriko dugu. Saltza hauekin kombinatzeko zego xua gelditzen da. Bai. Ezko laguntzen dira. Bai, arduak inindako saltza dago aproposa. Horrexen. Hori da, bai. Bizatikin egingo dugu gaurko aurkezpena, ezta? Bai, nik uste Hori da. bizati hau ejan ezkio, Ondo izango naizela, ezta? Bai. Aurreko suflia eta honekin gaur primera. Horrexe, toketxo bat jarriko dugu. Etxeko, Romeroa. Perezi pixka batako dugu. Zondo, ze fina, Gaine loretan dago eta zeikutu Bai, bere jantzi egiten du pixka. jantzi egiten du. Hola esetzeko genduke. Gure xefaren azken ukitua. Txekorma zaila irinetatik pasa eta oliotan gorritu. Barazkiak txikituta gehitu. Koñaka oportoa eta ardo beltzarekin busti. Salda erantzi. Patata purea. Patatak egozi, gurina eta esnegaina gehitu eta guztia birrindu. Eneko, platera daztatu, bai, baino gaurko honetan ardu ekarri duzu. Bai, ardo bat ekarri dugu, ardo Bai. napar bat. Parra, Kasu honetan aragiak nik uste ondo dijoan ardo beltz bat. bai, Naparra esan bezala, falsesen dago bodega. bai. Eta zematz du? Bai, Cabernet Sauvignon eta Merlot varidadeak Biak ditu, nahastuta. bere osagai bezala. Eta Eta nuko dela esan duzu? falses, Naparro, falses. Naparra Ah, egualden oso ondo. daun toki bada. Eta Bai. azken aldin, bodega ontako ardo, Bai. bastante, esango genuke modan jartzen aidan ardo bada. Dekoa, bai. Ardo edangarrie, Mhm. eta kokapenagatik, 400 piko metrotan da hon masti batzu die, eta horrek bere Berezitasuna altura ematen ematen dio dio. matxari Karo, berezitasun bat, eta han lautada hola izaten da. hori da, orduan eta hau pixkat dago gorago, eta orduan hori da. ardo eder bada, bai. Vale, gauza bat, faltez aitatu dunetikan, nik esan behar dit momentu honetan gorantzia bialdu nahi ditut faltezea. Eta zergatikan, udaran gurekin pasatzen du, udara guztia mertxek arrantzak, eta hemendikan muixo handi bat. Eta esan, herrian oso ezaguna dela, bertako maestra, nola zan, nola da, Bertako maestra Andereñoa izan zen. Andereñoa izan dakoa zala. Garai batean herri bat eukitzen zuen, eta bera zan urte askuan. Uan, han pasatzen du negua, eta gure etxian udara. Eta hemendikan muixo handi bat mertxei. Oso ondo, Eta guan zuk ireki eta ni bitartian oporratuko dut. oso ondo. Vale, ederki. oso ondo. Niri guetz da zu probatu. Vale, oso ondo. Bueno, Hau erromeroa, beira ze polita, tako laminian utziko dut. Orain honetan egin behar digu janak honegin eta erarila kalteik ez, hoxe, Hori da. noski. Ja, ezaera zarrak, baina momentu honetan eta beti sentidua duten esan nahia.
Hone, biuna, mozten oso horreixa, baroa, Biuna dago, Bai. Ez da sentsazio hola, aragila dala badakit, ez? Baina oso beuna, xamurra. Eta saltza eta puriekin da, oso plater fina, bai?